faru, pasa ezker, pasa ezker. Hola, aintzina, ale. Lagagne, Siberua, udako azken egunak. Tenore adina da, egoa arzaintza gaztearentzat ardien seka joaiteko. Beharrik faru orduela. Lan hainitz egiten du, egeski ordezkatzen ditu 3 pertsona. Hainitz ikasten dute mendian haituz, egunero haitzen baitira lanean mendian, eta guai ezagutzen du ongi. Orduan badaki zein behar den, eta biziki konfortablea da orten. Uda hontan, egoak 5 artalde zaindu ditu. 900 ardi orotara, orain bildu behar direnak. Zeren biharamunean gehienak behereko etxaldetarat eraman beharko baitira. Azken egun hauetan ez baitzen denbora ona eta ardien parte bat berian egoiten zen. Nahiek berriz goitiek ahi eta batzuk baztertzen diren batzuk ere bildu. Hola bihar goizian denak etxolaren gainean dira eta ez denbori galtzeko bihar. Azken gaua beraz busita holan. Egoa langile bezala aritu da hemen. Etxola partekatzen duten 5 laborariek enpleatu dute ardiak zaindu ditzan. Senpertarunentzat lan hau aspaldiko ametsa zen. Duela 4 urte hor ukanuen utxune bat, nun ez nuen lanik eta nintzen moz. Berdin parada zen hor entxeiatzeko. Beti gogoa ematen zidan hori ikustean eta entxeiatu behar nuela. Ongi pasa da, lau hilabeteak denbora aldetik aski lano izan da orduan artzainarentzat zen beti bikain moralarentzat. Begero ardientzat bazka izan da, bela jainitz izan da urten mendian, orduan alde urteik ongi. Elkarlanak bide honean jarriko gaitu. Beharrezkoa da nazioaren batasuna, ere zapalduaren oiuaren oihartzuna, aspaldiko gatazka, jaba ezaguna, iritsikoan da, esartiko garen eguna. Goizeko 7, bidai handia egun. Busita olako 5 hartzainak hurbildu dira, beren lagun eta familiekin. Denen beharra izanen da ardien jausteko. Baina lehenik hartaldeak kojalean bilduak dira etapa garrantzitsu batendako. Ezarten ditzugu bideko zintzarik. Jentek badakizi busita txat horra dela. Eta goetako plazde bat duzu, zintzaren ezartia, urtin behin duzu. Ordin hola. Ezeragodek eta ardientako ritmu emaiten diek eta hola ardiak salheago ebilten tutuk riotxa badelaik ardiak zotuk azten titzak. Zintzarrak estekaturik hartaldeak bere isirik jausteko prest, baina abiatzea nekea. Kabalek ez dute berehala konprenitzen bidea segitu behar dutela. Azkenean, denen artean, ardi saldoa gidatzen kausitzen dute. Martxa abia daiteke, 30 kilometro, dena oinez. Ardiak betzik huinez jaisten tiagu, bi gaizentako, deja saldua handi behita eta beharlikek bestelan kamiu animal bat hoien jaisteko. Eta gu hor pian behigia, ez gutuk urunegi ordin haiz egiten aldiagu. Zazpi huen ez etxen gutuk nohalki. Aspaldiko idura izaiteaz gain, ardien jaustea, udaberriko igaitea bezala, momentu importanta da beti, Siberoko laboraria initzen-zat. Gu lauai txipi egia, hektarra gutu dugu etxen, eta
Behar du berak eta ardailein, eta ordin behar du ardi eta behiek hori mendilat. Gibelean, akituak diren ardietaz arduratzen dira. Txainkien eta kargatzi eta jirrik aztia. Voiture bale? Voiture bale, exactement. Aratsaldeko biak pasa, zintzaren musika ligiko egirat heltzen da. Hor tropa desberdinak badira, orduan hor beresten ditugu, bakotxa bere txera joanen da, bere troparekin hor. Bidaia laster fini, kuraia izan dute denek, sustut hartzain gazteenek. Ahondituta, berdin eginen duzue? Ni bai, huak hartuko dizugu etxaltia eta nik segure beste etxalti bat eginen dit. Adeia deliberaturik? Ez dakiz, huak bai, nik ez dakitzu behar. Seur, Bai, Ez duzu nahi beste ofizio bat edo lanbide bat egin nahi? ez. Ardiak heltzen dira pentsetara. Sasoi berri bat abian orain laborarientzat. Siberuan haien familiaren segida hartu dutenek, esperantza dute eien lanak etorkizuna baduela. Errantzikueian laguntzak goiti jurentziela, mena momentoko haitutuk behea. Guk badiak bortien beharra, guk nahi gutuk bortila jun, mena gehu ez dakiak nula izanen den. Espantzeiak zerbait guetako zerbait hunik heltuko dela. Lauentz bezala, beste gazte batzuek ere lekuko hartu dute eta gasnen egiten berriz hasi dira bortuetan. Elduden udaberrian mendirat buruz, ardien zintzarek berriz joko dute, Siberuan hartzaingoa bizirik dirauela, seinale.